Nola gorde gure txokoa. Edo beste modu batetara, nola gorde gure txokoan dagoen informazio guztia. Ikasturtean zehar, pilatu dudan guztia. Bueno, oso erreza da. Txokorren babeskopia bat egin beharra daukagu. Horretarako, dagokigun txokoa zabalduko dugu, hauxe da nirea, eta ezarpenak zabalduko ditut, hortxe, bai? Eskubialdean dugun gurpiltxo hontan sakatuta, segurtasun kopia aukeratuko dut, eta orain hainbat erabaki hartu beharko ditut. Lehenik eta behin, zen nolako babeskopia nahi dudan. Aholkua da, hau dagoen bezala ustea. Komeni zaigu daukagun guztia gordetzea, eta gero, berreskuratzen dugunean gordetakoa ikusiko dugu, dena erabili, edo zerbait interesatzen zaigun bakarrik edo ez. Orduan hemen, aukera dauden bezala utzi, eta hurrengoa sakatu. Paso hontan, eskatuko dit zehazteko ze jarduera gorde nahi ditudan. Hau dira nire ikastaroan dauden guztiak. Defektuz guztiak markatzen dizkit. Hemen lau bakarri daude, izan daiteke askoz ere gehiago. Aurrekoan bezala, nik uste du komeni zaigula daukagun guztia gordetzea. Gero ikusiko dugu zer berreskuratu eta zerrez. Orduan hemen, hurrengoa sakatu. Eta orain, izena aldatuko diogu, bai, babeskopiari. Berez, defektuz, izen automatiko bat jartzen dio, hor daukazue, baina, komeni zaigu guretzat argigarria izango dan zerbait idaztea. Horrezagun, bauxe. Nire txokoa. Bai? Kontuz hemen, edo zer gauza idazten dugula ere, bukaeran .mbz eduki behar du. .mbz. Hau oso garrantzitsua da. Bestela, gordeko digun paketeak ez du ondo funtzionatuko. Orduan, edozein izen jartzen dio dela ere, gogoratu. Bukaera .mbz izan behar du. Behin izena aldatuta, toka, egin segurtasun kopia, eta, ditudan jardueran arabera, eukidudan mugimenduaren arabera, orain 2 segundotan egin du, baina gerta daiteke, minutu batzuk ematea hontan, beraz, pazientzia. Eta oso ikastaro mamitxoa alin bada, tarte luze xamarra izan daiteke. Bukatzen duenean mezu hau emango digu, eta orduan, jarraitu sakatuta, eramango gaitu, txokoko babeskopien atalera. Atal hontan, topatuko dut nerea, bide, hemen ikusten duzue, nire txokoa, hortxe daukat, eta jaitsi sakatuko dut. Eta horrela gordeko dut nire ordenagailuan. Gorde fitxategia, ados, eta orain nire ordenagailuko deskargak karpetara joaten banaiz, hemen daukat, bai? Orduan, gordeko dut nahi dudan lekuan, eta kitxo. Behin hori eginda, zer egin behar dudan berreskuratzeko? Hori, hurrengo pauso bat izango da. Oraingoz, gorde ingo dugu, baino jakin, gorde dugun pakete hau, edozein Moodle instalazioetan askatu dezakedala. Edozein Moodle instalazioetan askatzen badut, nire ikastaroa berriz agertuko zait, nik gorde dudan guztiarekin. Edozein Moodleetan. Ados?